esango nuke, arauak, legeak, teknologia bat direla. Gauzak egiteko modu bat direla, eta funtziona dezaketela ongi, edo funtziona dezaketela erdi ongi edo gaizki, ez da? Beste metafora batera dezakegu, esate baterako, arauak izan daitezke botikak bezala. Senda dezakete gaitz sozial bat, baina albo ondorioak ere izan ditzakete, bai? Orduan, jurista asko konturatu ginen COVID-aren garaian, zein modu eskasean kudeatu genituen gure tresnak garai hartan. Eta nik uste dut konturatu garela, zuzenbideak ere, horrelako erronka baten aurrean, ikasi egin behar duela. Eta funtzionatu behar dugula, zientzia bat izango bagina bezala, hobetu egin behar ditugula gure tresnak, ebaluatu egin behar ditugula gure tresnak, eta jokatu behar dugula, hobetze aldera modu zientifikoago batean. Hori guretzat oso ikasketa importantea izan zen, ze estres froga bat egin zitzaion sistema juridikoari. Hor badago defizit bat, botere publikoen aldetik, hartzen diren neurrien arrazoiak edo motiboak azaltzerak orduan, ez ziren azaldu. Osea, ez ziren azaldu, segurazki batzutan ez zegoelako azalpenik. Eta gero, zegoenean ere, hartze ziren erabakiak eta inorkitzuen esate zergatik. Edo esaten baldin bazuen, arrazoi batzutan apur bat estrambotikoak ematen ziren. Ministroak adibidez erabaki zuenean etetea txertatzea, marka batekin izandako arazoengatik, matematikoki frogatzen zen erabaki hura txarragoa zela. Txertatzen jarraitzea baina, hori alde batetik, bata, agintarien aldetik oso importantea dela hartzen diren erabakien azalpenak ematea. Eta horren erantzukizunari aurre egitea. Eta bigarrena, zientzialari begira, nik ez dakit honi buruz beregarian hitzen genuen, baina nik oso argi daukat, erabakiak ez direla zientzialarienak. Hau da, gu ez gara nor erabaki bat hartzeko.